Ya está, ¿no? Txalotzen alda, egon dimozue. Hola. Eta artistak eta honetaz bizi direla eta arrantzi izango dute. Bueno, barratzen dugu guztioi, zer moduz? Ondo ez du ematen, ez du zindarrik edo zer moduz? Ondo! Hola, bai. Bueno, ongitorri izan zaitezte, baita zaudetenok, eta baita itxian eta pantallaren besteak aldean ere zaudetenok ere. Esango dizuet, programa hau, zuzenean grabatzen ari garela, Bilboko liburutegian, liburutegi forelean gaudela, eta erratzalego zazpilak eta 4 minutu edo zebati horrela. Orduan, zuzenean ari gatzaizkizue. Gaur, zuzenean grabatzen ari garen hau, grabatuko dute, zintzirikatuko dute, gazteibiz.comen, eta bihartik aurrera ikusteko operari izango duzue. Behin, bitan irutan, 4.000 aldi. Orduan, zuek ikusi, lagunei animau, eta hortzen zintzirikatuta egongo da gaurko programa. Ados? Bai? Bueno, hori izan dago. Bueno, akaitezen ja, harika. Duela uste bete bagako zer, Bizkaiko Foru Aldundiak, gorri bat edo portal bat sortu zon, gaztebez.com. Bertan informazio asko dago, informazioan hitza eta oso interesgarria. Azal ezberdinak daude, bilatzeko garaian, diru laguntza jasotzeko, zer egin, ez dakit zer erosteko, eta egia esan, informazio oso kompletua eta oso interesgarria. Giren bat, gaztean dako. Eta gauzik aurrera, badago bertze, ekimen berri bat, proiektu berri bat, eta da, telebista saio hau. Orduan, 15 segundikan behin, bi astetikan behin, eta aste azkenetan, gaur bezala, zuek etxetik galderak edo elkarrezetak itiko aukera izango duzue. Zuzenean, hemen pertsonei ezagunak etorriko dira, gaur bakizu dauden hemen, ezagunak eta gero galderaiekin, baina gero, pertsonei gehiago, talde gehiago, eta etorriko dira. Bai kirolariak, bai musikariak, telebisteko jendia, aktoreak, eta bar. Hortarako, badago lantalde handi bat, eta horretan, harindoko dira. Orduan, bat etortzeko, bakizerekin, hortan sartu, eta nahi baldin muzuek galderak egin, eta zuen jankimina nola baita setu, sartu gazteibiz.comen, eta bertan eskaturik. Aizu, galderak egin nahi ditut, eta bar. Orduan hor, ingo da sorteo bat, eta operatuko dituzte 2, 3, 4 pertsona, galdera horiek zuzenean itxeko. Ados? Bueno, guzti hau esan da, aurkeztu bako ditut, gure, lehendabiziko protagonistak, lehendabiziko programa, zuzenean, eta mentxe, 2 artista, 2 kirolariak, oso zaunak, eta ziko nahiz, nire ezkerrean dagoen, Virginia Barazatu dirgin. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Zer moduz? Ondo. Badakit euskeraz badakitula. Lotxa, badakizu. Bueno, bere esan dit, albada gaztelera zeitzea, gaztelera ere badakit. Orduan, gaztelera ez nidu? Bueno, gaztelera. Triatleta. De las mejores triatletas del mundo. Actualmente es la campeona de España y de Europa, de triatlo, y creo que quedaste tercera en la prueba de Ironman de Hawái. Sí, eso fue en el 2009, sexta en el 2008 y este año 2010 el último cuarta. Estamos hablando Ironman, claro, son casi 4 kilómetros nadando, luego 180 kilómetros en bici y luego una maratón de 42 kilómetros, todo de corrido. Sí. 9 horitas, dale que te pego ahí. Dale que te pego, 9 horas y cuarto, en concreto es mi mejor marca, sí. Ahora entiendo por qué tienes tu famosa frase. Tienes un lema, ¿cuál es? Sí, el de que nada es imposible, ¿no? Nada es imposible, viendo esto, lógicamente. Bueno, sí hay una cosa imposible. Domar a Juanito y a Corta. Sí, bueno, para eso ya estás tú. Bueno, yo lo intento por lo menos. Lo intento. Yo te dejo a ti.